Izaskun Landaida, Emakundeko zuzendaria daukagu gurekin. Egunon, Izaskun, egunon, eta ongi etorri. Asteko albistei helduta, albiste txarri heldu behar, beste behin ere, taldekako bortxaketen inguruan ari naiz, beste taldekako beste bortxaketa bat, atxurin gertatu dena, aurrekoan Etxebarrien parkean gertatu zen, zer ari da gertatzen, zer ari gara gaizki egiten, gehiago daude edo gehiago salatzen dira? Bueno, nik uste dut orain gertatzen ari dela indarkeriak dituen arpegi desberdinak azaleratzen hasi direla, ez? Edo ikusgarritasun handiagoa dutela, ez? Iruñan gertatutakoaren ondoren, horrek eduki zuen oihartzun mediatikoa kontuan izan da, ikusi dugu zelan emakumeak orain gehiago salatzen dituzten horrelako egoerak, ezta? Eta dimentsio hori, antzematen ari gara. Edozein kasutak datuek adierazten dutena da, lanean jarraitu behar dugula, ez? Nik enuke esango fenomeno barria danik, zeren eta psikologia kriminalean adituak direnak esaten dute hiru bortxaketetatik baten gizon batek baino gehiago parte hartzen dutela, beraz ez da fenomeno barria, baina bai nik esango nukela orain ikusgarritasun gehiago duela, ez da. Eta gero hor ere, ez dakin oraino adibidez pornografiaren inguruan eta pornografiak gero eta gehiago pisu gehiago duen heinean, imitazio jarrera bat egon daiteken ala ez, zegia da pornografian emakumeenganako enpatia oso gutxi dago, horre ikustarazten diren jarrerak emakumeen kontrako indarkeria azaleratzen dute, beraz, esandakoa lanean jarraitu behar dugu, baina nik bai azpimarratu nahiko nukena da, pertzepzioan aldaketa bat egondala, eta orain bai gehiago salatzen direla horrelako kasuak, ez? Garai baten izkutuan zeunden kasuak eta arlo pribatuan kudeatzen zirenak, orain arlo publikoko arazo larriak izatera pasatu dira, eta hori oso garrantzitsua izan da hori pausu hori. Gainera ez da bere sortutako zerbait, baizik eta atzetik izugarrizko lan arindalako, mugimendu feminista, hainbat elkarte, instituzioetatik, eta uste dut balioan jarri behar dela pausu hori, kontuan izan da, asko dugula oraindik egiteko, ez da. Betianik defendatu izan duzu arazoari errotik heldu behar zaiola, ez dela ez zigor kontua soilik, baina ez dakit horrelakoak ikusitan, gizartearen pertzepzioa batzuetan izan daiteken, agian justiziak lagundu dezakela eta zorrotzagoa izan daitekeela? Nik uste dut esan duzun bezala egiturazko arazo baten aurrean gaudela, eta hori da kontuan hartu behar dugun lehenengo gauza. Egiturazko arazoa, globala, dimentsio askotakoa, eta aipatu duzun bezala erroan berdintasun eza dago. Berdintasun eza hori ez badugun zuzentzen, zoritxarrez, tamalez, emakumeenganako indarkeria, emakumeen kontrako indarkeria mota desberdinetan, era desberdinetan sufrituko dugu. Eta horrezegatik beti esaten dut, errora joan behar garela, eraldaketak bultzatu behar ditugu, ez? Egia da, arlo batzuetan, orain aipatu duzun bezala, fenomenoaren larritasuna hobeto ezagutzen ari gara, eta arauak egokitu beharko direla, adibidez Istanbuleko hitzarmenak esaten duenera, baina egia da baita ere, interpretazio kontua dagoela askotan atzetik, eta horretarako funtsezkoa dana da epaiketa horiek edo ebazpen horiek egin behar dituzten pertsonen formakuntza. Uste dut, funtsezkoa dela genero ikuspegian oinarritutako formakuntza eukitea, formakuntza espezializatua, gai konplexu hauek behar den modun erabakitzeko eta aztertzeko.
Gizartearen erantzuna hori bai gogorra izaten ari da, mobilizazioak ikusten ditugu horrelakoak gertatzen ari diren bakoitzean. Ez dakite aldaketaren bat sumatu duzun, zentzua, esate baterako orain gizonezkoek eurek ere bai, erasoren bat ikusten dutenean, bai fisikoa zein hitzezkoa izan daitekeenean, eurek ere salatu egiten dutela. Aldaketa hori, esan zuen, Eneko Goiak berak adibidez Donostiako jaietan igerri zuela, gizonezkoak ere hasi direla salatzen. Hortxe aldaketa bat ematen ari da? Bai, nik uste dut orokorrean esan dezakegula gizartea sensibilizatuago eta konsientzatuago dagoela, ez? Eta hor adibidez, berdintasunerako legearen ebaluazioa egin dugunean, argi agertu den zerbait da, ez? Gizartea, gero eta, implikatuagoa gai hauekin eta era berean exigentzia maila handiagoa ere duela gaiaren inguruan. Esan duzun bezala, emakumeen kontrako indarkeria, berdintasun eza, ez da bakarrik emakumeen arazo bat, baizik eta gizarte osoarena. Eta zentzu horretan ere, hainbat kanpaina, hainbat tokietatik lanean ari gara, eta somatzen ari da ere aldaketa hori, gizonak ere implikatzen ari direla, azaroaren 25-eko manifestaldiak ere egiten direnean hor daude, benetan garrantzitsua da, gizonekin ere lanean jarraitzea, euren inguruan, eraldaketako eragile bihurtu daitezenez, eta indarrean dauden maskulinitate eredu horiek baztertuz, beste eredu batzuk planteatzea, ez? Eta horregatik, adibidez, gazteen artean indarkeria sexista prebenitzeko programak jartzen ditugunean, alde batetik, neskekin lan egiten dugu, alduntze prozesu horiek bultzatzeko, baina beste alde batetik ere, mutikoekin, esan dodan bezala, indarran dauden maskulinitate eredu horiek bazterrean usteko eta eurek ere aldaketarako eragile bihurtzeko, ez da? Hedabideetan ondo tratatzen ditugu gai hauek, zertan hobetu beharko genuke, zer hobetu beharko genuke? Nik balioan jarri nahi dut egiten ari den esfortzua, ez? Adibidez, dakizuen bezala, Emakunden badago begira batzordea, komunikazio eta publizitate sexistaren alde lan egiten ari dana, eta hor, sare bat sortu da, eta sare horren baitan, bat formazio, hausnarketa egiten ari dira, kode deontologikoa ere hor onartu zen, danon ekarpenekin, eta uste dut hori dela bidea, ez? Elkarlana, eta autorregulazioan, aurrera egitea, formakuntza on bat eukin da. Edozein kasutan, egia da, oraindik asko dagoela egiteko, eta kasu honetan ere, nik uste dut formakuntza funtsezkoa dela. Formakuntza gaiak genero ikuspegitik landu ahal izateko, eta erantzun egoki bat emateko hedabideen aldetik ere gai guzti hauei kontuan izan da, nire ustez hedabidek izugarrizko potentziala dutela gure gizartean behar dugun eraldaketa hori bultzatzeko, ez? Eta kontuan izan behar dute bialtzen dituzten mezu horiek ere izugarrizko eragina dutela, ez? Eta horregatik hor sensibilizatuta egotea, formazioa jasotzea eta praktikan jartzea funtsezkoa da. Atzo esate baterako antolatu zenuten jardunaldi berezi horretan, muga juridikoen inguruan hitz egin zenuten, filtrazio ezernolako kaltea eragin dezaketen, Etxebarriko kasuan adibidez informazio nahasia zabaldu zen, eta ez dakinik horre hedabideen artean arazoren bat egon zen edo ez zen ondo kudeatu. Atzo aipatu duzun bezala gai hori jorratu genuen, non daude mugak, ez? Eta batez ere biktima diren emakumeen ikuspuntutik eta euren intimitatea eta euren autoestimua ez kaltetzearren, zer egin beharreko pausuak edo egin beharreko pausuak zeintzuk direzen horretan hausnartu egin genuen, ez? Hausnarketa egin genuen. Eta benetan
hori da nik uste dut horrelako kasuetan hor jarri behar dugu fokoa, ez? Erasotuak diren emakumeengan eta euren lekuan jarri eta pentsatu egiten dugun guztia, esaten dugun guztia, zen oraino eurentzako kaltegarria izan daiteke. Egia da lege bat dagoela, bete behar dela, eta errespetatu behar direla lege horrek esaten dauzen gauzak, baina nik uste dut kontuan hartu behar duguna edo izan behar duguna da erasotua izan den emakumea pertsona bat dela eta egoera oso larrian dagoela eta errespetu osoz kudeatu behar dugula kasua eta askotan hori esaten edo ematen den informazioa ez du errespetatzen bere intimitatea hori alde batetik eta bestetik egiten ari diren adibidez ikerketarako ere ez du bat ere laguntzen, ez? Orduan ere hor erantzukizun bat ere dago eta guzti horretaz berba egiten egon ginen bai. Lehen aipatu duzu salaketa, geroz eta salaketa gehiago jartzen direla, baina ez da gauza berdina gertatzen heriotza eta hilketen kasuan, aurten 54 emakume hil dituzte, iaz urte osoan 57, zer kutse egin du, ez dakitatzera egiten ari garen, oraindik argi geratzen da datu hauekin lan asko dagoela egiteko. Bai, asko dago egiteko eta hori da ez dakit kontuan hartu behar dugun gauza garrantzitsuena, ez? Alde desberdinetatik lanean jarraitu behar dugu, hori argi dago, baina hasieran esan dudan bezala nik uste dut kontuan hartu behar dugu lau egiturazko arazo bat dela, erroan berdintasun eza dagoela eta emakumeen kontrako hilketak hori dela berdintasun ezaren ezaugarririk latzena eta gogorrena eta horrezegatik erasotuak edo egoera horretan dauden emakumeentzako zerbitzuak jartzea, era integralean ematea oso garrantzitsua izan da, ez da nahikora. Ze erroan berdintasun eza dago eta hori zuzentzera jo behar dugu, ze bestela ondorioetan egongo gara lanean, baina ez gara iturrira joango. Hor dago oinarria eta zoritzarrez horrelako berdintasun eza dagoen bitartean horrelako egoerak sufritu behar izango ditugu. Egia da lanean ari garela horrelakoak ekiditeko, baina baita ere horrelako kasuetan dauden emakumeek ere salatzeko euren egoera profesionalen esku jartzeko eta horretarako funtsezkoa da gizartearen babesa sentitzea, profesionalen babesa, instituzioen babesa, pauso hori eman alizateko. Ezin dugu ahaztu orain dela 10-15 urte, hau arlo pribatuan kudeatzen zen gai bat zala, eta orain publikora pasatu denean, horrek errazten duela salatzeko pauso hori ematea, ez? Baina egia da oraindik asko dugula egiteko, zeren eta profesional guztiek esaten dozkue, ezagutzen duguna dela errealitatearen zati bat, badaudela izkutuan dauden hainbat kasu, eta benetan gure erronka da izkutuan dauden kasu horiek azaleratzea eta profesionalen esku jartzea bakoitzari irtenbide egokiena bilatzeko. Atzo jakin genuen albistean Agore Lafajen senitartekoen abokatu izandakoa 7 urteko kartzela zigorrera kondenatu dutela bere bikotekideoiari tratu txarrak ematagatik. Ze gorputzali geratu zaizu albiste hori entzundakoan? Egia esan harrituta geratu naz. Ez ditut hitzak, ez? Baina honek adierazten dauela irudi bat dugula kalean eta etxe barruan gertatzen dana beste gauza bat dela. Eta horrelako egoerak gertatu aldirela arlo guztietan eta maila guztietan, horrezegatik funtsezkoa da balio aldaketan lanean jarraitzea eta bereziki mutil eta gizonekin lan bat egitea, ez? Horrelako egoerak adibidez banaketak eta ematen direnean kudeatzen edo bestera batera kudeatzen ikasteko eta barneratu iteko harremanak berdintasunean, askatasunean, errespetuan oinarrituta egon behar direla
eta ezin direla poterean oinarritutako harremanak izan. Eta zoritxarrez, oraindik, naiz eta aurrera pauso asko egon, eta balioan jarri behar dira, benetan, ze ez dira bere sortutako aurrera pausoak, baizik eta atzetik izugarrizko lana egondalako, baina esaten dodana, oraindik harremanak kasu askotan poterean oinarrituta daude, eta hor arazo larri bat dugu, eta hori aldatzeko lanean jarraitu behar dugu. Balagako kasuaz galdetu nahiko nizuke, pasaren astean gertatutakoaz 3 emakume hil zituzten, baina estadistiketan emaztea bakarrik ezartzen da, da bere ama eta bere ahizpa ez. Kasu honetan hauen senitartekoek ez dute eskubiderik, zenbait eskubide aldarrikatu izateko, hori ere bada erronketako bat, lege hori aldatzea? Bai, argi da garbi. Adibidez, estatu mailan lege integrala martxan jarri zanean, egia da fokoa jarri zala arazo oso larri batean, eta dala bikote edo bikote hoi artean ematen den indarkeri horretan, ez? Ezin dugu ahaztu, estatistikak dauzenetik 1000 emakume baino gehiago erailda izan direla, ez? Indarkeri, emakumeen kontrako indarkeri mota hau kontuan izan da. Baina hau, errealitate bat izan da, egia da, beste indarkeri mota batzuk ere daudela, Istanbuleko hitzarmenak horrela esaten du, eta egokitu behar gara Istanbuleko hitzarmenera eta emakumeen kontrako edo emakumeen kontra ematen diren indarkeri mota guztiak kontuan hartzen eta erantzun egokia ematen. Eta gero Vox alderdia daukagu indarkeria familiarraren inguruan hitz egiten duela, ez duela behar izanik ikusten, emakumean zentratzeko behar izanik ez duela ikusten. Horrelako adierazpenek zer sorrarazten dizute, jakinda gainera hauteskunde orokorrak ateiokan daudela eta berriz ere gaia mahai gainean jarriko dela. Egia esan oso larria iruditen jata, eta gero gainera orain erakunde publikoetan lekua dutenez euren mezua zabaltzeko askoz ere errazago dute. Benetan larria da, eta nik uste dut batzera joatea nahi dutela, eta atzera eraman gaituztela, nahi gaituztela, hobeto esan da. Eta nik uste dut gaindituta zegoen eztabaida bat atera nahi dutela berriro, emakumeen kontrako indarkeriaren inguruan. Horregatik oso garrantzitsua da, gizarte osoaren implikazioa, oso garrantzitsua da erabakitzea nortzuk ordezkatzen gaituzten erabakiak hartzen direzen tokietan, balio hauek barneratuta eduki behar dute berdintasunaren alde lan egitea nahi baldin badugu, ez? Eta esandakoa, nik martxoaren 8ko mobilizazioak zelakoak izan diren kontuan izan da, eta berdintasunerako legearen ebaluazio kualitatiboa egiten dugunean ikusita gure gizartea oso implikatuta dagoela berdintasun gaiekin, espero dodana hori ere ikustaraztea, zuk esan dozun modun, hauteskundeetan, ez da? Patriarkatuak lan arloan ere badu eragina, batez ere emakumeek bizi duten prekarizazio horretan, eta horretan emakundek ere lan handia egiten du. Saiakera egiten dugu, ez? Hau ere egiturazko arazoa da, baina datuek adierazten dute, soldatarrakala errealitate bat dela, hainbat faktore eragiten dute arazo honetan, hor dago segregazio horizontala, horren ondorioz emakumeak mota bateko edo batzuetako lanetan konzentratzen dira, segregazio vertikalaren ondorioz ez dira goiko postuetara heltzen, zaintzak ere izugarrizko pisua du, zeren eta emakumeak dira neurri handi baten zaintzaz arduratzen direnak, eta horrek ondorio bat du, ondorioak ditu gero euren lan merkatuan sartzeko orduan, promozionatzeko, gauza guzti horiek zuk aipatutako eta soldatarrakalak
eta hor dauden txostenak aipatutako errealitatea ikustarazten digute eta hor ikusten da emakumeak direla nagusi zatikako kontratuetan edo kontratu barik egiten diren lanetan, eta hor lanean jarraitu behar dugu. Kontuan izan da egiturazko arazo bat dela, eta horregatik nire ustez eragile guztien parte hartzea, jarrera aktiboa beharrezkoa da, administrazioetatik, sindikatuetatik, enpresetatik. Uste dut danok bultzatu behar dugula egoera hori zuzentzeko. Zaintza lanak aipatu dituzu, eta injustu ere atzo gurean Garbin Aranburu labeko idazkari nagusia izan zen, eta zaintzaren inguruan luzatu dizu galdera, entzungo dugu. Ea zer egingo duten zaintza lanak aitortu eta balioan jartzeko, zaintza lanak negozio ez bilakatzeko eta merkantilizatu ez daitezen, eta konkretuki bi langile kolektiboei dagokienez galdera zehatzagoa, ez? Erresidentzietako langileen lan eskubideak bermatzeko zer egingo duen, are gehiago lehen elkarrizketan zehar aipatu duten eta Jaurlaritzak ezarri duen dekretu berri horren ondoren. Eta bigarrena, etxeko langileen lan baldintzak errespetatzeko ere zer neurri hartuko dituzten. Kontuan izan da, labetik eskatu izan degula etxeko langileen lehen lan hitzarmena sortzea. Zer egingo duzuen etxeko langileen eta zaintza lanetan ari direnen eskubide horiek bermatzeko eta aurrera egin dezaten lan baldintzako betzeko? Gure eskumenak zeintzuk diren kontuan izan da, lanean ari gara. Alde batetik, berdintasunerako plan estrategikoan, ardatz nagusi bezala, jarri dugu zaintza, behar den modun baloratu behar dela, eta horretara dedikatzen diren pertsonak egoera honetan lan egin behar dutela, eta hori jarrita dago berdintasunerako 7. planean. Bildu gara baita ere sindikatuen ordezkariekin, egoera hobeto ezagutzeko, hainbat ikerketa egin ditugu, adibidez gizarte elkarrizketarako sortu den mailan, hor badago genero lan talde bat, eta hori bultzatzen ari gara, hor sindikatuak, enpresarioen ordezkariak, administrazioa, elkarlanean gaude, eta identifikatutako helburuen artean badago negoziaketa arloan formakuntza ere behar dela. Zera desberdinean negoziatzen dira emakumeak nagusi diren lanak eta hoien hitzarmenak negoziatzen direnean, eta gizonak nagusi diren lanen hitzarmenak negoziatzen direnean. Eta batzutan, naiz eta balioantzeko lanak edo berekoak izan, era desberdinetan negoziatzen dira eta hitzarmenak era batekoak edo bestekoak dira, eta hor ere formakuntzan sakondu beharra eta hainbat hildo zabaldu dira, eta lanean jarraitu dugu esan dodan bezala gure eskumena zein den kontuan izan da. Bazalpen horiekin tertuliak ideitza emango diate orain. Carmelo, aurrera. Bai, egunon. Egunon. Nik uste dut emakumeen violentzia benetako izurrite badala gizarte honetan, emakumeen aurkakoa, eta aipatzen dira bide penalak, aipatzen da gizarte implikazioa, autodefensa, neurri horiek beharrezkoa dira, ezinbestekoa dira, ez da, urgentziazkoa dira, baina defensiboa dira. Nire iritziz, administrazioa batez ere eta gobernuek beharko lukete sustraira jo. Eta sustraian daukaguna da infrakultura matxista bat oso edatua, kanon edo eredu maskulino erratu bat, eta hortik ondorioztatzen dira gero halako agerpen violento estremoak, ez da? Hori ez da neurri defensibo hutsekin sustraira ez da joaten, ez da aldatzen hori gizartean. Da nik uste hori gobernuek eta landu beharko luketela beste arlo batzutan. Zentzu dira arlo horiek eta zelan bideratzen da edo bideratu beharko litzateke administraziotik errora joan, sustraietara joan, eta matxismo dominante hori nolabait behingoz eta betirako kentzeko, ez da? Bat nator esaten duzunarekin, nire hitzetan ere hori esan dut, iturrira jo behar dugula, oinarrira, eta oinarri horretan berdintasun eza dagoela,
Eta, adibide bezala, bi programa azalduko edo aipatuko ditute. Alde batetik, lehen hezkuntzan eta hezkidetzarako garatzen dugun programa, nahiko programa, edo beste bat aipatzearren beldur barik programa, gazteekin indarkeria sexista prebenitzeko martxan duguna. Helburua hori da, errora joatea eta edade eta gazteekin gauza hauetaz hausnartzea, eurek barneratu dezaten berdintasunaren balioa eta printzipio hauek. Eta adibidez beste programa bat, jake gizonak aipatu dituzun, gizonduz programa ere dugu, 10 urte martxan daroana, eta helburua hori da, gizonekin lan egitea, balio horiek aldatzeko, berdintasunaren alde jarri daitezen, eta euren inguruan ere eraldaketarako eragile bihurtu daitezen. Hor gabiz, erro horretara lanean eta horretara helduteko helburuarekin, bai. Garbine? Bai, egunon, nahi da, Andrea. Haindik ez dira pasa hogei egun, ez da Hondarribiako alardea ospatu zela. Eta, ni aurten kezkatuta saldu naiz. Iaz egia esan, izan zala oso giro baldarra eta provokatzailea eta erasotzailea alarde tradizionalaren defendatzaileen aldetik, eta hori badakit, aurten saiatu dala nolabait ez errepikatzen, baina ikusi dut eta entzun dut batez ere beste plano batean gauza jarri nahi direla, ezta? Entzun dut adibidez tolerantzia auki behar dula, batzuk besteekiko, ez dago aizki printzipioz, baina segunetan nora daramagun, ez da tolerantzia horrek. Eta entzun dut tolerantzia hain zuzen ere festa ulertzeko bi modu daudela, eta bi modu horiek errespetatu egin behar direla. Nire iritziz, eta zure iritzia eskatu nahi nizuke, nire iritziz ez dago errespetatzerik, eta ez da tolerantziarik eduki behar festa ulertzeko modu batekin, modu horrek emakumezkoak baztertzen eta diskriminatzen bagaitu. Eta ez dakit ezote dan hasi bide bat nolabait egonkortzeko bi festa paralelo horiek. Festa diskriminatzailean, emakumeek ez daukagun parterik, eta beste festa berdintzalea edo berdintasunan aldekoa. Nola ikusten duzu? Hori gerta daiteke eta ez ere ikusita, Irunen gertatzen ari dan moduan, eta bertako instituzioen edo erakunden jarrera nola ikusten duzun hori dana dela eta? Nik espero dut horrela ez izatea. Eta adibidez aurten egia da ez garela heldu nahi dugun egoerara, hori argi da garbi dago, baina nik bai konfiantza handia dudala Jenny Pirsek ireki dauen edo gidatzen ari den elkarrizketarako prozesu horretan. Denbora behar izango du, baina nik espero dudana da benetako erantzuna ematea, beste urtetan indarrean dagoen arazo honen aurrean, ezta? Eta balioan ere jarri nahiko nuke, adibidez, udaletxeko alderdi politiko guztiek, balioan jartzea elkarrizketarako prozesu hau. Nik espero dudana da, esan dudan bezala, benetako eta nahi dugun erantzuna emoteko balio izatea, ez? Zelan bukatuko dauen, ez dakigu, baina esan dudan bezala Jenny Pirsen lanean izugarrizko konfiantza dekot, eta espero dudana da, behin pasata urtengo edizioa, jada lanean egotea, urrengo urtean beste egoera baten egoteko. Maitzeko, Josebe. Bai, atentzioa ditu dit, eta nola Garbinek ja onjarbi atera du eta alardea atera duen, atentzioa ditu dit eneko goia aipatu duzuenean eta gizonen parte hartzen eta indarkeria matxistaren aurkako eredu bezala jarri duzuenean, Donostiako mugimendu feminista alkaterakin erabat asarre dago, gehien bat, ez delako koordinatu mugimendu feministan,
erasoak izan ditugunean, 14 eraso kontabilizatu dira, publikatu dira, baina guri askoz gehiago iritsi zaigu, ez da egon koordinazio bat, ez da egon hartu eman bat, Eneko Goiak bere konzentrazioi deialdia egin zuen eta horregatik amanek suposatzen du da gala Eneko Goiaren deklarazioiek, baina mugimendu feministari ertzaina bidali zion eta multatu gintuzten manifestazioa antolatzea batik. Oraindik jarraitzen du oso haserre mugimendu feministarekin, da atentzioa ditzen dit, zerdik ez da Emakunderen estiloa. Hau da, mugimendu feminista Emakunderekin eta EAJ-ko beste buruekin eta gizonezkoekin errespetu harremanak izan ditu, aintzakotzat hartu gaituzte, eta hori da kezkatzen nauena, ez? Nola da posible alderdi berdinean gizonezkoek kontrasankor edo jarrera kontrasankorrak izatea, gainera gero prentxan agertzea eta beraien ahotsa entzutea, eta ez mugimendu feministarena, eta banoa galderara, noizko Emakunde vinculante bat? Noizko Emakunde bat, nun Emakundek protokoloak bidaltzen dituen bere alkateei, bere herrietara edo herri guztietara, eta errespetatzen dira Emakunderekin mugimendu feministak dituen paktuak. Zetik Emakundeko zondo daki konzentrazioetara mugimendu feministak deitzen duela. Eta politikariek babestu egiten dutela, eta gurekin hartu emana izan behar dute. Donostian, eraso sexistak ez ditu udaletxeak kudeatu, mugimendu feministak kudeatu ditu. Orduan, noizko Emakunde vinculante bat, ez dakit, non sartu, baina ni ez nago bat ere pozik instituto formatu horrekin, ez? Noizkoako botere gehiago? Bueno, ez dut ezagutzen konkretuki Donostiako arazoa, beraz ezin dut datuekin berba egin. Edozein kasutan nik bai uste dodala erronka dala elkarlanean aritzea. Eske ez dago beste biderik. Hori argi da garbi. Gero kontuan hartu behar dugu, gure baitan badaudela hainbat instituzioen arteko batzordeak, non foru aldundiekin, udaleko ordezkariekin eta beste erakundeekin biltzen garen. Eta hor, saiatzen gara protokoloak adosten, oinarrizko printzipioak, baina gero udalerri bakoitzak, herri bakoitzak bere autonomia deko eta protokolo horiek garatzerakoan egia da aurre egiten dela lurralde edo herri horretako lan propioa, ez dakit, herri horretan kontuan hartu behar diren eragile desberdinekin, osasun arlokoak, segurtasun arlokoak, mugimendu feministak eta orduan hori geratzen da udalerrien autonomia dela eta pizkat euren esku naiz eta hildo estrategiko edo oinarrizko hildo nagusiak danon artean adostu. Guk lan horretan jarraituko dugu, ze gainera gure estiloa ez da inposatzearena, baizik eta danon artean protokoloak eta behar direzen neurriak adostea, eta, bueno, espero dugu emaitzak lortzea, ez da? Bagoaz. Denborara bat agortu zaigu, astelenerako etxeko lanak eskatuko dizkizut, astelenean Maixabel Lasa izango dugu gurean, eta hil zuen Juan Mari Jauregiren alarguna, zer galdetuko zenioke? Bueno, nik esango nuke Marisabel izan dela edo dela niretzako emakume referentea, ez da? Egoera larrienetan ere badierazi duen indarra eta jarreragatik, ez? Beti giza eskubideak defendatzen eta gorrotoa baztertzen, ez? Resilientziaren eredu dala esango nuke. Beraz, kontuan izan da, berak bizi duen egoera, duen esperientzia, hainbat programetan ere parte hartu du, ni galdetuko nioke, egingo niokeen galdera da, zelan ikusten gaitu herri bezala, giza eskubide eta bizikidetza arlo honetan. Horrela, galdera zuzena egingo diogu astelenean. Izaskun Landaida Emakundeko zuzendari, eskerrik asko gurean egoteagatik eta beti bezala nahi duzunera arte. Zuri.